familiar kontsultora bezala homologatutako entitatea da, eta nik berdintasuneko aholkulari bezala jarduten dut gure proiektuetan. Eta bueno, berdintasun foroan ba, urteak dara matzagu parte hartzen, bueno, ba, taldetasunak edo taldean jarduteak ba, aukera ematen duelako beste entitate batzuekin lankidetzan jarduteko, eta hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu, sareak eraikitzea eta beste entitate batzuekin elkarlanean jardutea. Eta bestetik, bueno, ba, azkenean berdintasunaren alde egiten den lana ikustarazteko ba, bueno, ba, plataforma hon bat iruditzen zaigulako berdintasun foroa, ez? Eta egiten den lan guztia, ba, aldi berean erakusteak ematen diolako beste ikusgarritasun bat.